Tabernakle hori doi bat aipatzen ahal balin badugu. Azkenekotz hori beha antien ezarria da. Estilo hori arrun desberdina da. Ez du deus ikustekorik beste errautanarekin. Estilo aldetik, espainola da, agiritu espainola dela. Eta behantekoa, 18. mende azkenekoa edo 19. mendekoa izan behar da. Eta hor, hain zuzen ikusten dugu, eta zeurenik gordea den, bazen tabernaklia horren bielean, zeurenik profanatu izan dena, behar bat irautza demoran. Edo nik ez da behar bada, zaharkitua zen, edo horreko zerbait, eta hori ezarri dute, lekuan zeren horren gilean ikusten omen dira lili eta tindatuak eta beste. Beraz, hori handixe da, horgo alinbalekoa da, eta ageri du, San Andresen parterik erdiak hasik ere maiten du, koronak, usten duzu, eta beste estilo bat ageri da. Baina, halare eta bernaklea da, eta gero hor ikusten dugu, noblazen direla ikusten dugu eskuinetik Jon Hori Petri, janik hor duguna, hor Jon Hori Paulo, janik hor duguna, gero ikusten dugu San Andres Hortxe, jadanik eta ikusi duguna, San Andres, eta bestalderdian, ez da giro hori norden, betire, beste numaiteko egina zen, garbikiak eri da, beste numaiteko egina zen, beste numaitek ekarria da. Eta hor sartzen zen, leku hortan, tabernakle gainek aldean, ez hartzen zen, iuzki saindia. Esposizionia egiten zelarik, adorazionek egiten ziren, konparazione. Bazen egun bat berezia, orain egiten da oraino, adorazione egiten zen, arren egita, sartzen zen hor, iuzki saindua ateratzen zen, eta sartzen zen, leku hortan, hor agiri zen, eta hor adoratzen zen iuzki saindua. Geroztik hor kuruze ezarri dute, baina korona hori, hortako ezarria da, Jesusen, nahi bauzu, iuzki sainduaren gainean korona. Hori du bere, garbiki agiri da, hori tapatzen du, eta ez dela hori jatorrizkoa. Eta hori eran nahi nuen. Estilo hau, azkeneko estilo hau barokoa da, eta azken barokoa da. Eta 18. mende azkenekoa da, eta hori jarraitu da, segitu du, somailekutan, bereziki Espainian, ono 19. mende hastean. Eta nola, iraultzak makur handiak egin zituen elizetan, eta ordean berriz egin dira eliza batzu. Eta ez errotik, baina gauza aniz, begi emistakoa da, pieza hau geroztikakoa dela, baina ez da bat gaizki, edarra egiten du, untsa urrestatua da, eta gainera ezartzen du behar demezala, erdiko zuta behartean sartzen du espiritu saindua. Aita gainean dugu, Jesus, San Andres bai pasaian, eta gero espiritu saindua. Zergatik espiritu saindua tabernaklearen gainean. Hori ere bada, zergatik ez da gainea, zobein lekutan gainean da. Zeren, mesako teologian, nahi bazu, konsekrazionia espirituak egiten du. Espiritu sainduaren lana bezala hartzen da. Memento hartan, espirituari deia egiten zaio, egizu, ogi eta arno hauk, zure gorputz eta odol bilaka daitezen. Beraz, naturalak izarri da, eta espiritu saindua, hain zuzen, sakramentu sainduaren, atearen gainean, uste duzu. Hortakuz, ez da beti hola, baina anitzetan hola da. Eta anitzek ez dute ulertzen, konprenditzen zendako den hola. Zeren eta ez baitera erretagulak berdin eginak. Besteroko batzutan, barkatuko zu, eskualerrian bereziki, ikusten da tabernaken eta eskuinetaik Andre de la Maria eta ezkerretaik aingerua. Anuntziazionia da. Aingeruak eta erraiten dio Mariari, Jesusen eta ama izanen zira. Zergatik ba, tabernaken bialdetaik. Zeren tabernaklea amaren sabela bezala hartu da. Usten duzu. Jesus, hor da, eta anuntziazionean, behala, Jesus formatzen zaio, amari ibiztadera. Eta baietz errandueneko, amatzen hasia da. Eta Jesus orduan, beraz, naturalki, eta kursi dute kristenoak, hori ez da gaingezki. Zardezagun, tabernakia Jesus erdian da, eta tabernakia beraz, ama samera da.
Antratan Mariaren sabela da. Zariko dugu beraz, anuntziazioa. Bi, eta xaramak egiten dute, bi aldetaik, eta ama alde batetik, edo Antratan Maria alde batetik, eskuinetak, eta ingerua bestetik.